Bai, Sonia, gaurko bigarrengo platera egiteko prest? Bai. Bueno, plater bai normala da, entxalada bat ingo du, baina egin behar duguna bi elaborazio. Bat entxalada eta bestea salmorejoa. Bakizu, salmorejoa beti janda Kordoban. Bai, jano, handi dator, bai, zer bai, handik dator behintzat. Hori da, bai. Eta, oain hemen asko jaten nahi da, eta nik beti daukat solanan. Bai, baina lanien hasi baino lehen osagaiak esan behar ditu. Tipula gorria, baratxuria, Ibarrako piperrak, tomata edo tomate feo, tomate zatarra, idibihotz tomatea eta ogia. Aurrena, salmorejoa ingo dugu. Tomatea, ikusteko igual zaio zuritu edo ez osoa sartuko dugu. Azalda guzti, ezta? Bai, azala eta guzti. Hori da. Nola gero trituratu behar dugun, ez. Hori da. Guzti egingo dugu, berrindu. Ni beti esaten dut, salmorejoa da gazpatxo bat bezala, baina ogikin, ez? Ogia ematen diola loditasuna, eta horrela jateko. Gorputza ematen dio? Bai. Bakarri baratxuri bat, zatikan tomate hortako nahikoa da. Nahikoa da. Bai. Hau bai damaki desente, olio desente. Hori da, bai. Bai, hoi bai. Olio desente. Hori da, ez dakit osagaietan esan dute, baina olioa ere bai, ezta? Bai. Hori da. Olio desente. Ui. Ospina. Gehiago nebazu, gero ja bakoitzaren hori azkenengo puntua birrindu ondoren, azkenengo puntua emango diogu, eta behartu ezko, beste tanta bat bota eta listo, ezta? Hoi bai baratxurikin. Aziratikan, hobeto pixka bota eta... Hoi bai baratxurikin gerta daiteke, nahi bazue baratxuri zapore gehiago ukitzea, hori da. Trituratu ingo dugu. Aurrena horrela eta gero azkenean ogia botako dugu. Trituratuta dago. Hor mamia ateako jozu, ezta? Bai. Bai, hain izan pentsatzen, nasketa hauek ze ondo etortzen dian, udaran bero ondile egiten duenean, osgailuen euki, fresko, etxe eritxi plaietik adibidez, omendi buelta egin da, eta tragoxka bat, ezta? Ze ona, Bai. Hau normalen zerbitzen da, Kordoban eta hoi dena, ia aleku guztitan, normalen zerbitzen da urdei azpikokin, eta... Bai, zati txikiak egin da, ezta? Bai, eta bai arrautzakin. Arrautze gozia? Bai. Hori da, arrautze gozia, urdei azpiko eta gero baitare tipule txikitutare bai, ez? Horre pixka fresko ematen du, ez? Hau normalen ez, hoi bai gazpatxoa bai. Gazpatxoekin hori. Baina hau generalen ez, bakarrik... Urdei azpikoa eta zeakin, arrautz. Hau gainean nola lodia izaten da, normalen tostadakin eta hori dena hartzen da, ez da edateko modukoa edatzen. Klaro. Ugile sartu baino lehen, nazketa hori eukizko osgailuen ondo. Ugile sartu ezko korputz hartzen du. Oain ogoikin. Oain erakutsiko dizuet ze kolore polita hartu duen, Ez dakit ikusten dan loditasuna nola hartzen di joan. Bai, korputza, ez da? Bai. Hori da, bai. Ze polita esan dezunean, hori da, leheno esan den bezala, ez, mota desberdinetako tomateak segun ze gauzetako erabiltzen ditugun, bakaso hontan gorri ja heldua bota ezkeo, gero koloria ere hori da. Bai, nabaritzen da, bai. Hori da. Orduan salmorejoa, nahi badugu ikusteko, jarriko dugu katilu baten pixka bat. Bai. Atez, Horan atatzen du pixkat? Bale, hori. Hori da, bai. Eta ni jungo naiz... Ze guzti ateako tonea? Bale, atea. Eta ni jungo naiz tomata zuritzen, entzala daiteko. Hori da, tomata, edo gaur ikasi duten bezala, tomate feo, o tomate zatarra. Bai, hoxe.
pixkat ogiak dugu. Eta zatara horrek izenak izango du lotura, beti forma desberdina, borobil-borobila ez talako tomatia. Ja, beti hau itxuragatik, ikusi bai, itxura. Normalean jendea horrela ikusten balin badu, ez da lantzatzen erostea. Beti ondo. Bueno, hain tomatea zuritu. Ikusti dezu ze kolorea hartu du. Bai, hori da. Eta pixkat utzi dizkio, koloriak gehitu egiten zaio. Berrintzen danean beti galdu egiten du hasieran, eta gero utzi dizkio lasaitzen danean, berriz, eta rekuperatzen du kolorea. Hau oso arraxa. Nizak zuritzen dezu tomatean txaladan jateko? Demora eukizko bai, aukeran bai. Bai. Oitu naiz da, bai. Bai. Hala, bai. Garai batean da igual ez, baina oitu naiz da. Demora pixkat artezkio gero, jateko bila. Hombre. Hori da, bai. Bueno. Gero batzutan tomateare, asalare, ezberdin izaten da, Bai. Bueno, hau, beste aldamenean moztuko dugu. Ikusi. Bai. Nola bat. Bueno, gure kasuan, entxalada bat ingo dugu bakarrikan. Hori da. Tomate zatarrakan botika, baina barrutikan polita, Bai. Horrela. Hau utziko dugu. Garbitu. Eta bain, gatza. Ezpin pixka bat. Bai. Horrela. Oain, tipula. Gaurko eguraldiakin, aproposao, ezta? Bai. Hori da. Hau zintzina. Pixka bat forma ematen. Hori da, bai. Alde batean tipula jarriko dugu. Horixe movimiento pixkatekin izaten dana, ezta? Bai. Eta beste aldean, salmorejo pixka bat. Askoz jarri, zatikan nola baratxuria daukan, oso potentea da. Potentea da, bai. Bai. Oseke, honekin, nahikoa izan. Hori gainea, askoek esaten dutek errepikatu egiten direla baratxuriak eta hola ez, baina, bueno, nik ezakat arrazitan. Eta guain, bota behar diogu... Zati txikiak egin da, Ibarrako piperrak, aurreko gunean zantzun bezala, Ibarrako langostinuak, otarranxkak, ezta? Bai. Gainetikan. Noiz izaten da, beak egiten duen, Ibarrakoak festa bat egiten duen. Bat izan da, baina gero beste bat, feria importantea egite dute, uste dut aurten, ja indute, ja pasada, bai. Pasada, ez da, bai. Normalen, irailen 21 izan zen, bai. Hori da. Igandean, egoten da ganadua eta hoi dena izaten da, asike. Bueno, eta hau izango zen. Hauxen, ze polita, Mira, tomatia, salmorejo gainen ikutu batekin, eta tipula gorrilla. Bueno, eta hau, bazpere bai, beste plater bat izan daiteke, Gaur, ez arrezte botakotan agorde ingo dugu osgailuan, eta gero, behartu dela, jaten jun. Azken ukituak ezan, eta berehala daztatuko dut. Salmorejoa egiteko, tomate osoa zatitu, baratxuri ale bat gehitu, oliba olioa, ozpina eta gatza bota, ogi mamia gehitu eta guztia birrindu. Tomata zuritu eta erditik ebaki. Gatza eta ozpina ipini. Gainean, tipula gorria, salmorejoa eta Ibarrako piparrak ipini. Eta oliba olioaz gozatu. Daztatzeko momentu iritsi da, baina gaur egiten duen eguraldiakin kanpoan daztatu kaldeo? Oso ondo. Guazen terrazara. Aber ze iruditzen zaizu. Hori da. Eta nola ez, hasieran aurkeztu ditugu gorritiren aulkiak eta orain bertan eseringo gea, ezta? Bai. Hortako daude behintzat. Hortako erabiltzeko. Arte lan bada, baino erabiltzeko, ezta? Eta hemendik orantziak gorritiri. Bai. Hori da, nola ez. Bueno, a ber, hasiko naiz, salmorejon aldetikan. Ez da raixa.
Horrela arditikan. Azkenean jokua da bakoitza bere entsalada prestatzea. Hori da. Horrexin jarri gainetikan, tipulo pixkote bai, dana bat honela, ez da? Pare bat piper honela eskuekin, jarri gainean, kompleto izateko. Eta zukitzein bitartean. Bai ez, aber ze iruditzen zaizun. Tomata, automata klasia da, mota, eta mamitsua, jo gainean salmore jokin daurla, baina ez da bate astuna. Zeituan urtuzat. Ondo ba. Gustokoa, freskoa. Mota desberdina izan da niretzako tomate klase hau, eta esan, gaurkoatikan goazela. Baina bihar alkarrekin azkenen goguna izango da. Azken kontua kontatuko ditugu, eta aste guztikoak ere berriz errekuperatuko ditugu, ezta? Oso ondo. Hori da, jo, eta bihar arte, bihar gurekin berriz, ordu berdinean.